Eguardion, eta jarraitzen dugu enpresarean azokan, orain azkenengo tartia, ondo esan dozuen bezala, eta, goiz guztian hainbat kontu, hainbat ekintza, hainbat entzun ditugunez, orain tarte bat ingo diogu prestakuntzari. Etorkizuneko erronkak, prestakuntzaren ikuspegitik. Eta horretarako bildu gera, hemen maikiriak aurkeztu gaitxuen bezala, alde batetik daukagu Julen Elgeta, Eteleko presidentea, kaixo Julen, Etel gizarte ekimeneko lanbide heziketako ikastetxien elkartia da. Eta bestalde daukagu Roberto bere eskerretara, Roberto San Salvador, Roberto egunon, eguardion bai. Deustuko Unibertsitateko komunikazio, eleaniztasuneko eta gizarte berrikuntzako errektorea ordea dugu. Bestaldetik, Jon Altuna, kaixo Jon, Mondragon Unibertsitateko errektore ordea, eta Agustin Arkizia, Euskal Herriko Unibertsitateko Gipuzkoako kampuseko kanpo-harremanetarako zuzendaria. Eta Edurne Bilbao, Elgoibarko Makina Erremintaren Institutuko komunikazio arduraduna eta euskerako koordinatzailea. Beraz, dakagun tartetxo honetan, azken agera, ja ez dakagu inor botatzeko, baina, zuek esango diguzue, amaiera ja gozetuta izango data gure urdaila. Orduan, hartuko diogu etorkizunari begira gure erronkak eta prestakuntza. Nolabait, enpresarean gaudenez, prestakuntza enpresari begiraren nahi dugu irudikatu. Eta orduan, lehenengo errondatxo bat ingo dugu jakiteko bakoitza zertan ari da, erakunde bakoitza zertan ari da. Gurekin Etel, hasteko lanbide heziketa mundua, Julen, Etel ezagutzen duzuen bezala gizarte ekimenerako lanbide heziketako ikastetxien elkartia da, eta 27 ikastetxek osatzen dute sarea, erkidegoan daude zabalduta, eta, 1987an sortu zen lanbide heziketa sustatzeko. Eta bere zuzendaritza batzordean itunpeko 9 ikastetxe daude, eta Etel dugu, Julen dugu presidentia. Orduan, Julen, esan duguna, etorkizunari begira elkarte bezala, nun daukazue irudikatuta zuen erronkak batez ere enpresa mundura, eta hor nola txertatuko zenduke euskera? Eguardion, danori. Esan lanbide heziketa eta lanbide heziketa betidanik enpresekin lotura estua aukin dago, ez? Eta hildo horretan edo zentzu horretan Etelen estrategian edo plan estrategikoan badekogu hainbat ekintza eta hainbat idei horretaz zuzenduta. Gurut esan, lanbide heziketa enpresa barik, esan goztazu nora doien, ez da, inora. Orduan, nik igual aipatuko nebazan pare bat idei, pare bat ekintza. Alde batetik, oin dela pare bat urte martxan jarritako Etel enpresa izeneko zerbitzu bat, oin arte, eta gaur egun ondino bebai, baina igual ikastetxe batek eta inguruko edo bere inguruan dekozen enpresen eskakizunak jasotzen duenien, saiatzen da bere erantzun propio bat ematen, ez? Batzutan gai da, erantzun eraginkor bat emoteko, eta beste batzutan ez, eta beste batzutan gainera erantzun barik gelditu daitezke enpresa hori, ez? Horran, hori ez gertatzeko eta, zerbitzu hori indarren jarri gendu noin dela pare bat urte, eta ze helburukin, batez ere, enpresa bat erantzun barik ez izteko, ez? Eta ikastetxe batek ezin badau erantzun hon bat emotea, gainontzeko gehi edo eta piku ikastetxe hor egongo dira, beralbuen, pres laguntzeko eta erantzun eraginkor bat enpresa horri emoteko. Hori gauzatxo bat. Nik enpresari beharrak edo erantzun bat emoteko esaten dodanien ez dinot bakarrik informazioen aldetik. Batzuk, enpresen artien batez ere ikusten gaituzte batzutan formazio hornitzaile moduan. Eta formazioz gain zenbat esparru eta zenbat arlo landu daitezke, ezta? Adibidez, proiektu berritzailetan parte hartu, bastakit ekipamento diagnostiko bat egin, langileen beharren diagnostiko bat egin, noski, eta bar.
Eta bigarren idei bat botatzeko bai, oin, modan, ez dakite modan hitza egokia dan, baina FP dual, lanbide heziketa duala entzuten dugunien, hemen Euskal Herrian eta lanbide heziketa eredu formatuan badago martxan, bai, eta gainera aurten da hirugarren promozioa, oin dela 3 urte hasi zen lehenengo promozioa, eta urtetik urtera bikoiztuz gainera. Aurten dekogu ia ez, 400 enpresatik gora lanbide heziketa dual formatuan parte hartuz, eta eteletik horri, eta lehen goizeko zeratan entzundan bebai, eteletik beste balore erantzi bat gure dugu emotea. Eta horregatik dualtasun horri 3. eragile bat sartzea gure dugu, eta 3. hori dira zentro teknologikoak, ez? Aurten parte hartuko dabe 3+ izeneko proiektu honetan, bai Kalau, bai Tecnalia, eta baita alor aeronautikoan aritzen den CTA zentro teknologikoa. Helburutako bat zein da, enpresa ertainak eta txikiak, eta zentro teknologikoak elkar hurbiltzea lanbide heziketaren bitartez. Hor bota da pare bat. Ondo da. Igual lehengo ingo dugu estrategian erronda eta gero nola txertatzen dugun euskera ekintza hauetan edo ekimen hauetan, diot pixkate harintziarren. Orduan, esango diogu orain Roberto San Salvadorri, Deustuko unibertsitatea, dakizuen bezala, ibilbide luzeko unibertsitatea da, 1886an iriki izan, eta, justu orduan bi asmo elkartu zian, batetik babazan Euskal Herrian ja unibertsitate bateratzeko asmoa, eta bestetik Jesus Lagundiak ere bazaukan, estatu mailan nunbaitxean bere goi mailako ikasketak kokatzeko asmoa, eta horrela elkartu zen eta sortzen da, ezta? Eta, hainbat bizipen eta gero, gaur egun bi kampus dauzka, Bilbon da Donostian danok dakigun bezala. Eta orain ari da, nola ez, hainbat erronkaren artean, nik konkretuki ikusi dut badokazuela hizkuntzen inguruan Deusto plurilingua 2014 plan gidaria. Eta orduan hor, igual galdera zuzena izango litzake, etorkizuneko erronkeri begira eta baita ere enpresak irudikatzen nola txertatuko litzake plurilinguaren gidaritza plan hau hizkuntzakiko. Igual gauza asko dira, ez da erronka, enpresa eta hizkuntza euskera. Egunon guztioi, eguerdion. Lehengo eta behinik esango nuke, momentu honetan unibertsitate guztiek transizio momentu batian gaude. Orain arte Euskal Unibertsitate Sistema eta bere Euskal Unibertsitate Plana 2014 amaitzear dau, eta orduan beste eszenatoki baten bile goaz, eta bidean edo bideratzean gaude, ezta. Eta orain arte, Deustuko Unibertsitateen mailan, Deusto 2014 plan estrategikoarekin lan indugu, ontsa amaituko dugu abenduan, eta ontsa ametik aurrera, Deusto 2018 bideratu egin behar dugu eta plazaratu egin behar dugu. Eta honetaz lotute egon da Aristos Campus Mundus, hau da gure nazioarteko bikaintasunaren bilen kampusaren proiektue, da hor munduko unibertsitate sisteman presentzia izateko beste 200 unibertsitate, jesuiten beste 200 unibertsitate zentroekin harreman bereziak lortu ditugula munduan gure presentzia garatzeko, baina batez be proiektu ezberdin garatzeko, artien. Eta orduan Euskal Unibertsitate planarekin lotute, eta gero bestaldetik, eta hoize nik uste dela garrantzitsuena, enpresekin eta transferentzia munduen zientzia, teknologia eta berrinkuntza planarekin. Baina hor nik uste dut guretzat importantiena izan da gizartearekiko harremanak banatzea eta azken finean konplizidadeak lortzea. Ez bakarrik egun baterako edo proiektu zehatz baterako enpresekin, instituzioekin eta gizarte erakundeekin harremanak mantendu eta orduan
edo ikerlan zehatz bat garatu, edo irakaskuntzan edo trebakuntzan proiektu zehatz bat antolatu, baizik eta importantiena, batez be, izan da guen, esan dezakegu, ekin komunak martxan ipintzea. Obsesio bihurtu da hori, ez da? Ekin komunak, eta orduan elkarrekin pentsatzea zeintzu dire arazoak eta zer konponduin behar dugu elkarlanean. Eta orduan, adibide batzuk eduki dugu urte hauen zehar, guretzat importantia da enplegarritasuna, eta ikusin dugu urte hauen zehar nola langabeziaren igoera benetan zoragarria izan da gizarte mailan, eta unibertsitatean mailan nolabait txikiago izan da, baina nik uste dut nagusia izan da, edo behintzat kontu hartzeko. Eta orduan, hor enpresekin solasaldia oso sakona izan da, enplegarritasunaren eta batez be langabeziaren arazoak konpontzeko eta aztertzeko. Eta bestaldetik beste hitza da beti erabiltzen dugu transferentziarena. Nola egiten dugu unibertsitatean prestatzen den ezagutza eta ikertzen dena, nola enpresetan, instituzioetan edo gizarte erakundeetan arazo gisa ikusten ari dena. Eta, urte hauetan adegi, zebek eta zearekin hitzarmen zehatzak zabaldu ditugu, hainbeste enpresekin executive education egitasmoak eta programak, tuning ekimenean munduko proiektu horretan enplegatzaileen parte hartzea irakaskuntzako gaitasunak identifikatzeko prozesuan kontuan hartu dugu, gero elkarrekin sortutako zentroak eta katedrak eta beste transferentziko ikerlanak, ez da? Baina, enpresa, unibertsitatea eta euskara bat egin behar badugu, edo hortaz hausnarketatxo bat planteatzen bada, geu, Deusto 2014an, Deusto eleaniztuna programa plan gidari hori martxan ipini gendun, eta lau helburuekin, ez da? Lehenik eta behin, irakasle, ikertzaile teknikari eta ikasleen hizkuntza gaitasuna bermatuz, edo bermatzeko, bigarrenik euskara, ingelesa eta gaztelaniaren presentzia orekatua garatuz titulazio guztietan, gero lanbide bizitzan edozein hizkuntzatan gaitasuna izateko, hirugarrenik ekoizpen zientifikoa naiz eta ingelesaren nagusita zuen bizi euskara sustatuz, naiz eta hor ingelesaren poteria benetan zoragarria da eta orduan euskarari emoteko bere txokoa eta bere zabaltzeko gunea benetan oztop handiz topatzen dugu. Eta laugarrenik gizarte erakundeetzako baliogarriak izanez, ezagutzagatik eta egindakoagatik, ez da? Orduan, guretzat zer den momentu honetan importantiena, batez be, ekarpen sume batein, eta tal honetan, enpresen antolaketan pentsatuz, profesionala berrien trebakuntzaren mailan hizkuntza gaitasuna landu behar dugu, eta hori da gure erronkarik nagusiena, bigarrenik enpresen jarduera gogoan euki, eta horrezetarako guretzat ontxe ekoizpen zientifikoa moduan egiten duguna terminologi berezitua sortar arraziz, eta gero bestela egindako monografiak, itzulpenak, kodeak, bai ekonomia enpresan zuzenbidean eta beste ezagutzako arloan, hoize eskaini, enpresa hor nolabait solasaldi tekniko bat menperatzeko, ez da? Eta hirugarren elementu, uste dut, oso importantia dela enpresen bezeroa kontuan euki. Eta hor soziolinguistikan egiten ari den azterketak eta analiziak eta ikerlanak oso importanteak diren hizkuntza inguruko bizimuduak ondo ulertzeko eta gero enpresen gandik planteatzen diren, bai iragarkia, bai produktu eta zerbitzuen eskaintza ondo bideratzeko. Ondo. Bale, Roberto, eskerrik asko. Joni eskatuko diogu orain, dakizuen bezala Mondragon Unibertsitatea kooperatibaren bihotzean dago, nolabait esperientzia handiko 3 ikastetxe zianak hezkuntza elkarte
elkarteak sortzen dute Mondragon Unibertsitatea 1987an, ja ibilbide luze baten ondorioz gaur egun dienek Goi Eskola Politeknikoan, Arrasaten, UESin, Atxabeltan eta Oñatiko enpresagintza, eta azkena gastronomia zientzia Donostian daguna. Eta hortxe muin horretan, Jon, nik usten dut daukazuela ere bai ipar bezala Mendeberri proiektua, erronkeri begira, eta prestakuntza enpresakin eta euskara nola txertatzen dugu? Eguardion. Eta, lehenik eta bain eskerrik asko, gonbidatzeagatik foro honetara. Aipatu duzu Mendeberri gure hezkuntza eredua 2002an definitzen hasi ginena, Boloniako deklarazioa irten da gero, gizartean zegoen hausnarketa serio baten ondorio izan zen, eta azkenean Mendeberri hezkuntza proiektua definitzerako garaian helburu nagusiena pixka zen gure inguruneari, batez ere gure gertuko inguruneari erantzuten zion hezkuntza eredu bat planteatzen. Oinarrian 4 oinarri zituen, eta ditu gaur egun, bat da konpetentzien garapena kurrikulumean, bigarrena eleaniztasuna, hirugarrena ikasleen balioak eta laugarrena IKTak. Hori pixkanaka garatzen joan gara, baina igual zentratuz eleaniztasunean, horren hildotik, guk garbi geneukan, batez ere gure graduak, gure inguruneari erantzun behar diola, eta horren koherentzian, euskera oinarri duen hizkuntza eredu bat kontutan hartu behar genuela. Eta hori pixkanaka garatzen joan gara, eta horrek eraman gaitu, titulazio ia guztietan, 60% euskeraz izatea, 20% gazteleraz eta 20% ingelesez. Iruditzaigu euskera oinarri izan behar duela, lan tresna funtsezkoa dela gure ikaslegoaren hein handi baten, eta ondorioz horrekin koherentzian. Bestalde gero, euskera planak, nik aipatuko nituzke, 1989tik fakultate ezberdinak euskera planak izan dituztela, eta horren garapenean ere garrantzia eman diogula, erabilpena neurtzerako garaian, eta nik usten dut azken datuak bai fakultateetan barne erabileran, eta bai kanpo erabileran, bai erakusten dute Unibertsitate Euskaldun bezala konsideratzen gerala, baina era berean baita ere enpresekin. Mondragon taldeko euskera batzordearen sustatzaile izan gara, bertan parte hartzen dugu, eta hemen lotzen da baita ere enpresa, unibertsitatea eta euskera. Alde batetik, lan egin du euskararen normalkuntzarako oinarriak pixka bat baita finkatzen, esperientziak partekatzen, euskararen erabilpena nola neurtu, pixka bat hori ikusten, eta azkeneko proiektu baita karrera mailerako proiektuak adibidez euskara sustatzen. Bai momentu honetan, 176, azkeneko ikasturtean 176 karrera mailerako proiektu egin dira euskeraz, enpresetan hori erronka handia da, eta 2 urteetan 50% igo da, orduan hori goruntztik joa. Eta aipatu duzu erronkak, etorkizunari begira, gu ere plan estrategiko berri baten murgilduta gaude, baina plan estrategiko horrek apuntatzen duena da hezkuntza ereduan sakondu behar dugula, derrigor, gizarte aldatzen dabil izugarri, 2000 urtetik onuntz hainbat gertaera gertatu dira, eta etengabeko berrikuntza behar dugu, euskarak jarraituko dugu oinarrian egoten, baina adibidez lineako formakuntza, online formakuntzak hemen daukagu, eta nik usten dut pausoak eman behar ditugula. Hortan ere, titulo ofizialetan, lehenengo gradua euskeraz hezkuntzan martxan daukagu, orain dela 2 urteetatik, UESin, eta lehenengo master ofizialak ere, hezkuntza munduan ere, baita onlinekoak hor dauzkagu. Bestalde, enpresen lehiakortasuna lehen aipatu da, gure ikerketa ereduarekin eta transferentziarekin lotuta, doktoregoak euskeraz sustatzea da baita ere nik usten dut, eta euskeraren maila pixka bat igotzea dela erronka handietako bat, eta bukatzeko 2 arlo, bat arlo berriak. Aipatzen da, aurre hartu behar diogula etorkizuneko erronkei. Aurre hartze horretan garbi daukaguna da enpresak sektore berritan murgildu behar direla, eta horre ere
baita gaude bi sektore nagusi daude gure enpresatan da gizartean apuntatzen dutenak, bat da osasuna, eta bestea da energia, ekoteknologiak, horre ere gradu berritzaileak martxan jarri ditugu, eta euskara dute oinarri. Horrekin, eta azkenekoa nazioartekotzean. Ikusten dut, unibertsitate guztiak gaudela kontekstu internazional baten, gu ere, gure enpresak nazioartean daude, kontekstu global baten funtzionatzen dute, eta eskatzen dute unibertsitateak ere kontekstu global horretan egotea, eta aliantzak eta sareak sortzen. Ondo, eskerrik asko, Jon. Bai, Agustinei ere galdetuko diogu. Agustin dakizuen bezala, esan dizueten bezala, Euskal Herriko Unibertsitateko Gipuzkoako kampuseko kanpo-harremanetarako zuzendaria da, eta danok dakigu gure unibertsitate publikoa dela, Euskal Herriko Unibertsitatea hainbat saiakeraren ondorioz dator, igual Bilboko Unibertsitate Zaharretik eta 1926ko Euskal Herriko Unibertsitateko ideiatik hortan, azkenian lortzen da 80 aldera, 1980 aldera kokatzia gaur eguneko egituran, eta, badakizu ere, 3 kanpus dituela lurralde bakoitzeko hiriburuetan. Eta egoera hontan, hainbat pauso eman eta gero, badakit ere hor Euskampus dagoela, nola ez, bikaintasun eta nazioartekotze proiektua, eta, esaiguzu, Agustin, nola ikusten dozu Euskal Herriko Unibertsitatean erronkak etorkizunari begira, enpresaren harremanetan eta gero hizkuntza zela txertatzen da nor. Lehenik eta behin, eskerrik asko. Azken orduan atxikitako jende edo partnerra gara, beraz, saiatuko gara alik eta harinen egiten, ze ordu bilakia atzerrian behintzadia arratsalde delako. Berrantolaketa aipatu duzu, ez dakit kanpora begira horrela ikusten den, baina Euskal Herriko Unibertsitatea guztiz berrantolatzera doa. Adibidea jartzearen 31 zentrutatik 20 geldituko gara. Berrantolaketa potoloa beraz. Kanpora begira ez da igual, baina barruan behintzat zurrunbilo desente daukagu. Unibertsitatea berak 4 hanka ditu, 4 hanka nagusi. Bata da, irakaskuntza, 2. hanka da kudeaketaren arloa, 3. hanka litzateke ikerkuntza, eta 4. da transferentzia. Banan apur bat komentatzen joango naiz ere egin den, nola txertatu hori euskararekin eta bar. Ez, 4 minutu. Bat, irakaskuntzari dagokionez gradu denak euskaratu daude. 2, kudeaketari dagokionez, 3 probintzietan gaude, Gipuzkoako realitatea euskarari dagokionez, kudeaketa taldeak sortzeko garaian euskaldunagoak dira. Baina tira, errektoratza taldea, bera, euskalduna da. 3, ikerketei dagokienez, ikerketa taldeetan begiratzen baldin baduzu, ikerketa talde desente daude, euskalduna direnak eta euskaraz lan egiten dutenak asko. Uste baino gehiago. Eta 4, transferentziari dagokionez, gero aukera izango dugu hitz egiteko, baina aste honetan, komunikabideetan eratera da, garaituz programa, aldun nagusiak aurkeztu zuen aste artean, Fikoban izaginen, hor parte hartzen dugun 3 partnerrak, kasu honetan garapen, teknika eta EHUk, erabiltzen dugun hizkuntza da dokumentazio eta guztia euskara da. Eta enpresatara, Gipuzkoako enpresatara iristako asmoa dugu. Beraz, gero sartuko gara, gauzatxo bakoitzarekin, baina tira, badu presentzia eta gure muinean dago, nola ez, euskara, Euskal Herriko Unibertsitate euskarari gabe ez baita ezer. Amaitu dut oraingoz. Ondo. Hemen horrela hitz egin dugunez, transferentzia, enpresa munduran daukagun harreman horretan, laneki ere daukagu, lanbide heziketan, igual helen aipatzia geriltzen zitzaidana, lanbide heziketako munduan laneki sortu zen lanbide heziketa euskeraz bultzatzeko, bere sasoian 2001 urte aldera D-eredua sartzen da lanbide heziketan, eta orduan materialgintza itzultzeko batez ere sartuko zen horri indartzu, eta hainbat urteta gero hor diardu lanian, badakite aurten ere egin dituzuela hitzarmen bat egin da, Euskaltzaindiakin, baita ere parte hartu da lantokiko prestakuntzak euskeraz garatzeko proiektuan,
Eta ikusten duzu, Julen, izaleikela tresna egoki bat lanbide heziketa esparruan euskararen erabilera bultzatzeko? Tresna moduan oso tresna egokia ikusten dut, oso egokia. Ondino horretan gabiz, guretesan, oin arte ez bakarrik euskeraz egotea edo ez egotea, dinot materialen aldetik, ez? Lanbide heziketan betidanik eukin dugun arazo bat izan da materialena, ez? Ziklo desberdin asko daude eta oso bizkor aldatzen dira edukinak, pentsauz enpresekin lotuta joatea gure badugu edukinak bire bedetik joan behar direla. Orduan, hori alde batetik, bestetik, euskeraz izatea, beste aspaldiko arazoa izan dugu lanbide heziketan. Laneki aipatu zu, laneki oso tresna baliagarria da euskeraz eukitzeko materialak, lana handia dau, danon artean ikastetxe publikoak, ikastetxe kontzertatuen arteko lankidetzaren esker emaitza honak ari gara jasotzen, gure artean dugu gainera lanekiren momentu honetan koordinatzailea dana Kepaltubek, eta emetik gure dut publikoki zoriontzea lan bikainari dalako egiten, eta baita lanbide heziketako ikastetxeko irakaslego osoa, ez? Azken finean material asko, material ugari beraien esker lortzen dira euskeraz plazaratzea. Oin momentu honetan nire ustez, behintzaten, lanekin dekogun datozen edo datorren urtari begira erronkarik nagusienetariko badala euskarri ekonomikoa egonkortzea, estabilizatzea. Hori lortu ondoren, egongo ginen ondo kokatuta beste helburu ausartiagoak abiatzeko, ez? Baina zuk ez osuna laneki hor dekogu jakinbai.eu, eta hor dekogu danok eskuragarri lanbide heziketan erabiltzen ditugun material pilo bat. Nik nahi nuen pausoa gehiago eman, eta gaur eguneko erronka zein da, ezagutza beti izango da erronka bat, Euskal Herri mailan, baina danok dakigu erabilera dela, gure erronka nagusia. Eta batzuk eman diguzue pista batzuk, erabiltzen nahi zerate, proiektuak aurkezten nahi zerate, enpresetan eitzen nahi zerate, eta nun ikusten dozue hor, zuen erakunde barruan, erronka potoloa erabiltzeko orduan. Hau da, unibertsitateok, enpresetako harreman horretan, nola txertatu baino, nun izango litzake gakua, benetan erabilera hori sustatzeko, zein animatzen da erantzuten. Neu, segurazki ikuspuntu heterodoxo bat planteatuko dut edo azalduko dut. Nik uste dut, euskararentzako eta guretzako erronkarik nagusiena da globalizazioa. Eta orduan, ni beti pentsatzen dut, eta adibide zehatz bat esango dut, nolabait ikusteko ikuspuntu hori nondik doa, zergaitik Ikeara joaten garenien, eta erosten ditugunien produktuak, zergaitik ezaigu importatzen objektu horien izenak hain arraroak izan. Eta erosten dugu. Orduan, erosten dugu ez bakarrik produktuak, erosten dugu haien kultura. Zergaitik ez dugu lortzen gure kultura lokalizatzea. Hau da, nola lortzen dugu, edo nola lortzen dugu, bai ekonomian, bai arlo guztietan, nola lortzen dugu globalizazio hori inkulturazioarekin lotute egon. Eta orduan erronkan, nik uste dut, euskara enpresa, ekonomia, unibertsitatea bat eginez, nola egiten dugu inkulturazio eta unibertsaltasuna bat izateko. Hoi da, niretzat behintzat, ontxe elkarlanien planteatu behar duguna. Eta zehazki, zer esan nahi dugu
zer esan nahi dugu proposamen horrek, nola egiten dugu sentitzeko besteen sentierak gero produktuak eta zerbitzuak esperientzi bihurtzeko, baina nola sartzen dugu Euskaldunen esperientzia munduan atraktiboago izateko gure produktua, gure zerbitzuak eta hemen egiten ditugun gauziak, ez da? Hori izan laike euskal marka bat sortzea, guk daukagu lanbizik eta erreferente bat, unibertsitateek izena eta izana daukate, aldugu lortu hor, hori, gure nortasunara ekarrita, gure ondo egiteko jakite horri lotuta eta indartu ingo liguke, eta nazioartera begira, adibidez. Balioan jartzen badugu guk daukaguna, besteena onartu, baina gurea ere bai berretsi. Zela ikusten duzue euskal marka litez balizko bat? Ez dakit, Euskal Herriko Unibertsitatean Nobel saritik gertuen dagoena, badakizuen orden. Etxenik. Ez dakit lortuko duen, ez dakit beste historia bada. Zer baita ere beste gai batzuk tartean sartzen direlako. Bere euskalduna da, eta harro dago. Eta aukera duen guztietan, horrelako harribitxiak erabili beharko denituzke baita ere, euskara gauza normal bat, normalizatu bide hori. Nik benetan eskertzen dut hori, jendeak aukera duenean erabili dezala. Askotan paperean jartzen ditugu ez dakit nolako planak, ez dakit ahoa betetzen zaigu plan, errealitate bihurtu dezagun. Adibidez, etxenik erena hori posgarri horitzen zait, eta horrelako elementu pilo badare munduan zerrebiltzen direnak eta harro sentitzen direla. Horrekin ez doa sinoren aurka, euskararen alde baizik. Orduan, nik ekitaren aldekoa naiz. Planak ondo daude, gure piloa euskago, euskara planak eta bar, baina gero realitatera joan naizenean, hizkuntza zenbait kasutan ez dut esango oztopo, baina jarraitu dezagun honekin hizkuntza gure hizkuntzarekin. Adibidez, guk Euskal Herriko Unibertsitatea dauzka 4 enplegu zentru. Bat Gipuzkoan, beste Araban, da Bilbo munduko kapitala izanekan 2, klaro. Denetan euskaraz egiten dugu. Eta zanean, saiatu gaitezen euskaraz. Ze lehen da biziko hartu eman hori enpresarekin euskara baldin bada, klaro, zurekin harremaratan jartzen direnean, web horria bera ere, lehen da bizi atera dira euskaraz. Gaztelaneko bidea egon, baina ezinekin ez egina bidea hori pixka bat urratu, ez? Eta nik hor, adibide hori jartzen dituzen, eretzako behintzat lagungarri egiten direlako. Niri lagungarri egiten zait. Norbaitek dagoeneko sarrera horrela egiten baldin badit, tira, ez dut beste, ez dakit, behartzen, ez? Hor, naturaltasunez, normaltasunez, eta jende honek erreferentzi direnak horrelako laguntza eskaintzen dutena, behonde izuela, ez? Hori da. Ideiak, onak, nortasuna marka, eta hori guztia lortze aldera, baliabideak, eta lehen Jonek ondo aipatu du euskara planak bertan, ez? Lagundingo dute, dudari gabe, ez? Enpresaren ikuspegia landuko dugu erabilera aldera, eta olako estrategian ikusi dozue badagoela, ez da? Ibilbidea, hau da, eredugarri izan eta irakutsi egin daitekela. Bai, nik aipatuko nuke, erronkak lehen aipatu dira, enpresak globalizatuta daude, edo multilokalizatuta daude, eta lehiakorrak izan behar dute, ez? Baina kuriosoa da, lehiakorrenak diren euskal enpresak, eta hemen izan dugu adibide bat, oinarrian denak ematen dioten garrantzia euskarari eta bere inguruneari. Nondik sortu diran, eta horrek ematen dio netzat euskerak eta eman dio izaera bat, ez? Eta nik uste, izaera horrek nolabait baita kanpora joan geranean ere balio erantsi bat eman diola egiteko moduari eta harro izateagatik daukagunaz eta horrek gauzak egiteko modu bat erakutsi digu. Aipatu duzu baita hezkuntza sisteman, nik uste dut kanpoan ibili gera, hainbat Latinoamerikan, beste Asian, beste hainbat herrialdetan, eta euskal hezkuntza sistema eredugarri izan da. Eta eredugarri izan da, euskera oinarri izan da. Azkeneko urtetan izan duen bilakaera horrek, bai lehen heziketa etapatatik eta bai lanbide heziketan eta bai unibertsitateara euskera iritsi denetatik, nik uste dut horrek egin duela, hainbat herrialdetan ikustea euskal hezkuntza sistema eredugarri, ez? Eta zer esanik ez, gu bezalako kontekstu baten, hizkuntza gutxitu bat duten herrialdentzat nik uste dut eredu oso importantea dela. Horre, burura atorkit kontseilutik badago ekimen bat ere,
nola baiteko eragile desberdinak batu eta zer gauza egin daitezken aurrera begira, ez? Hizkuntzaren erabilera aldera, txertatze aldera, eta nola baite, enpresa traktore batzuk bildu dira ez dela asko, eta nik esate dizuet, eta prestakuntza mailan sortu, tokirik bada olako sare bat sortzeko eta indarrak batzeko diot, danok zabizte gaietan, danok gabiltza kontuetan, baina txikia gera, handitasun horretan ez gera handiak, eta benetan zerbait antolatua, laguntzailea, nolabait, sareak aipatu ditugu danok, sareak ditugu. Ikusten duzu tokirik preste ongo zinaten parte hartzeko lako ekimen baten, non bakoitzak berea daraman, baina aldi berean konpartidu eta bultzaingo, nik ez dakit, inbitatzen ari nahi hemen. Zer diozue? Badeko ontxe gune aproposa hoize egiteko, eta hoize da Euskal Unibertsitate sistema, ez da? Eta gero bestaldetik, zientzia, teknologia eta berrikuntzaren zarea. Nik uste dut bi gune horietan, ontxe bertan esan duenez, ez da? Nik uste dut hor euskaraz lan dezakegu, ez dekogu oztoporik hor lan egiteko, eta orduan euskaratik gure sistema pentsatzie eta normaltasunez hor bai ikerkuntzan, ikasi irakaskuntzan, transferentzian, eta eguneroko kudeaketan planteamendu aman komunian ipini eta bestaldetik elkarrekin proiektuek bideratzeko nik uste dut badekogu hor aukerarik. Nik azkenengo idea bat esango nuke Europan entzuten ari naiz geroz eta pasabide gehiago egiten nahi diala lanbiziketa eta unibertsitateko formazio aldean, gora bera, trukatze horiek, eta orduan hor ere bai izan daiteke alakotxe esparru bat lantzeko, azkenean harremanak erabilera. Nola ikusten dozue, Jule? Horre, itxeko ez da oso bat edurne. Goiz osoan, lehen be lankidetza zenbat bidera agertu da hemen, ez? Eta nik uste otor Euskal Herria behar lukela kasu honetan bai unibertsitatea eta bai lanbide heziketaren sistemaren arteko lankidetza sakonagoa. Momentu honetan nire ustez existitzen ez da. Edo behar den moduan existitzen ez dana. Orduan, adibidez, lanekiren ekimena adibide bat edo abiapuntu bat izan daiteke, beste esparru batutara ailegatzeko, ez? Baina nik bai hor botako neban foro honetan, kaso honetan, holtza honetan, baina bai botako neban hor apotxo bat nire zera eskularrua edo ez dakit zelan aipatu, baina lankidetza sakonagoa izateko bi etapa hauen artean. Ez dakit zer dinozue. Norbaitek nahi du zerbait, gehiago esan? Niretzat, lankidetza, gure kasua oso kasu partikularra da, Espainiako estatuan gara unibertsitate bakarra lanbide heziketa bertan duena. Bi ikastetxe ditugu lanbide heziketa eta unibertsitate ikastetxeak ikasketa bertan dituena, eta guretzat oso naturala da. Gure ikastetxeak etelen daude eta proiektu horietan sartuta daude. Orduan, nik uste dut hausnarketa sakonagoa dela. Azkenean, Europa eta nik uste mundu mailan goi mailako hezkuntzaren barruan dago lanbide heziketa. Dena bat ikusten da. Eta gu gara herrialde bakarra, banaketa hori egiten duguna. Eta nik uste abia puntu hortik dagoela. Hori gerturatze horretan. Eta hortik nik uste aterako direla elkarlan proiektua. Dira eta etorreko dira. Eta IMH eta badauzkago beste adibide batzuk, lanbide heziketa eta unibertsitatea bat egiten dutena. Orduan gaude, eta norbaitek publikotik nahiko balu zerbait galdetu, oin da aukera. Eta bestela, bai? Zein izango dan gure ikaslearen perfila, nolako izan beharko du gure ikasleak etorkizunera begira. Hitz egin dugu perfila, hizkuntza eta baina nolakoa zein izan beharko dira gure ikaslearen formatzen ari den pertsona horren ezaugarriak.
Zerri begira? Lan merkatuari begira? Bai, eskakizuna. Lan merkatuari begira? Zeintzu diran ezaugarriak lan merkaturatze prozesuan? Guk prestatzen Begira, dugunean. ez dut esango enpresaren izena, baina kasik esaten zidan ezi gabeko personak nahi ditugu, moldatu gabekoak, irekiak, erronkei aurre egiteko prest daudenak. Eta kurrikuluna ez erakutsi kasik. Hori ja Orduan- suposatzen da, ez? Kurrikuluna, Bai, baina prestakuntza. gaude oso enfokatuak, kurrikulunen asuntoarekin eta bar, eta gero errealitatea beste lur batzu eta garamatza, Jarrera da, niretzako bere biziko. Eta jarrera lantzea, ez dakit unibertsitatean behintzat lantzen dugun jarrera. Ez dakit bizitza berak erakusten dugun zerbait den ala ez. Baina oso degarra egin zaigen, da Gipuzkoako enpresa oso potoloa da, Eta giza baliabideen zuzendariak izan zidan hori. Eta nire lankidoi bat. Jarrerak baina- pedagogian seguro lantzen dela. Ez, baina jarrera ni enpresa mundutik anator, eta hor jarrera oso importantea da, eta badituk espediente oso onak, baina gero ikusten duzuna, hau Txinara bidali behar badet, ze salmenta egingo ote ditu honek, ze triskantza egingo ote du honek. Da, horregatik arazoetan edo proiektuetan oinarritutako prestakuntzan lantze horrek nik uste dut asko lagunduko duela, baina egia da, enpresan bezala ez dela inon ikasten. Eta enpresan horregatik dualtasunarena usten dut oso pista handia dela, horretarako ere. Ez da hemengo zera, pilula bakarra, baina lagungarria. Hala ere, barkatu, galdetzen nahi zinean da. Bueno, lehen komentatu indot, ez da, tunin proiektua duela 25 urte martxan ipini genduen, eta proiektu honekin munduan zehar egon gara, bai Europan, baina gero bai Hego Amerikan, Asian, egon gara Indian, egon gara Errusian, eta hango unibertsitateekin, instituzioekin, enplegatzaileekin eta hango ikasleekin galdera berbera eginez. Zer da importantiena, zer da garrantzitsuena datozen urtetarako trebakuntza sisteman edo irakaskuntzako sisteman. Eta handik 30 gaitasun jaso genituen. Eta hori izan da guretzat gure benetako Biblia. Unibertsitate Katoliko batien gauz, baina hoize izan da Biblia berri ez da. Hor planteatu duguna izan da zeintzu diren behar ditugun gaitasunak datozen urtetarako eta ez bakarrik lan merkatuan. Bizitza pozgarri bat izateko. Zer behar dugun benetan arrakasta eduki bizian. Hau da, ez bakarrik lan bat lortzeko, ez mugitzeko munduen, etengabeko prestakuntzan, eta gainera leku guztietan balio ezberdinekin mugitzen eta ordun besteen kultura eta besteen pentsakerako ulertzen, eta ulertuz. Eta ordun esango nuke gaitasunak, ezagutzak, baina ezagutzak dire beti pentsatzeko da edozein momentuetan aldatuko diren, eta ordun pentsatu egin behar dugu zeintzuk izango behar diren, eta azkenik balioak. Eta momentu honetan bakoitza aukeratu egin behar dugu zeintzu diren beraientzako lehentasunezko balioak. Eta zein ez negoziaketan sartzen da. Zein eta edo nire familia da referentzia, edo nire lurraltasuna, edo munduen elkartasune, edo ez dakizer, balio horiek zen eskalan sartzen dugu, eta orduan nola bideratzen dugu be gaitasunak eta ezagutzak. Enpresa estandar bat hartzen bozu, 60%, hemen ezagutzen dugun herri mailako ziklokoa dira. 70%, enpresa estandar baten. Enpresa horietatik eskatuko eskuna da, bai, ni gure herri mailako ziklo bat, tekniko bat, baina tekniko ona, teknologikoki maila altukoa. Noski jarrera honekoa ere, eta hainbat zeharkako balorekin, eta bestie, baina pasaden oin dela
pare bat astebete izan zen baita Euskaldunan jauregian Baske Industri jardunaldian, eta oso argi esate ben, datorren, Industria 4.0, eskatuko eskuna izango da gure, kasu honetan gure lanbide heziketako ikasleengan maila teknologiko altua, maila gero eta altuagoa. Noski, zeharkako balorekin suposatuz. Joan, nahi badozu. Bai. Nik bukatzeko, nik uste eta aipatu dela, baina gu 2000 urtean argi ikuste genuen zeharkako kompetentziak agertu zirela batean. Hori izan zen, tuning proiektuaren alboan zerbait, nik uste unibertsitate sisteman zerbait berria agertu zana. Eta zeharkako kompetentzia horiek zuten balioa. Nik uste dut urteak pasala zeharkako kompetentzia horien pixua geroz eta handiagoa dela. Kompetentzia teknikoekiko edo ezagutzekiko. Orduan nik uste dut, askoz gehiago sakondu behar dugula horietan, eta kompetentzia berriak ari direla ateratzen. Eta azkeneko urteetan da nik usten dut oso nabarmenak ekintzailetasuna, berrikuntzarako joera nik uste diela, eta beste bat agertu dena, eta da kulturanistasuna. Nik uste kulturanistasuneko kompetentzia hortarako prestatu behar ditugula gazteak. Ulertzeko munduan, badola beste realitate batzuk, eta nola pentsatzen duten, eta nola lan egiten duten, eta bizitzen diren. Eskerrik asko, danei, bai entzule eta bai solaskidei, eta, jarri dezagun lana. Hitz egin dugu, baina oin badakizue lanera danak, ez? Badaukagu zereginik. Eskerrik asko.